que son utilizadas. Se lo acabo de comunicar al suboficial del grupo que está trabajando. Miatamamiko apiriaren bostetik justizia eskatzen. Inguko kabakaz, ez zaitugu azten. Politiko diruzaren milioika euro lapurtzen. Bitartean bankuak familiak kaleratzen. Hogeita batgarren mendeko pertsonak erasoak sufritzen. Eta guztia zalatzen, zaten miago ez dugula gehiago jasaten. Ez dugula burua bakurten, eta ez dugula barkatzen ostia!
2018 urtean berriz ere hemen egotea espero dugu. Eta hemen espero zaituztegu.